Lanean hasteko badakizue lehendabizi osagaiak esan. Maionesa, bakailao kokotxak, Gernikako piper berdiak, azukrea, burina, baratxuria, pikillo piper gorriak, xantana, mentil, filo horria. Osagaiak esan ditut eta hasingo gea lanean. Bai, guazen martxan hartzea. Hori da. Lehendabizikoa hasiko gea bakailu kokotxak prestatzen, era tradizionalean. Olio pixkatekin, baratxuria. Errezeta pauso desberdina ditu egun hauetan bezala, jungo gea pixka martxa hartzen, hemen kokotxak baratxuri pixkatekin, gero piper horiek kentzen badiozu bakarrik atzekaldea, bai, 3 edo 4, jarriko ditugu egosten, Bai. ur honetan, honekin egingo dugu, Hau kendu eta gero pepitak eta hori, ezta? Bai, Baina pepitaken. soikan orditik ebakita. erditik kendu pepitak eta uretara. Hori. Egosi egingo ditugu gatz pixka batekin, Bai. eta gero, Orain ere izango da pintxo bat, ezta? bai, pintxo oso berezi bat, hau izan da aurten Euskal Herriko txapelketan aurkeztu duguna, eta jendeari asko gustatu zaio, trampantojo bat. Trampantojo bat. Gero, baratxuri batzuk konfitatuko ditugu oli honetan, eta orduan trampantojo hau izango dena da, begietara gauz bat irudituko da, baina zaporea ez du ezer ikusiko. Gezurretan ibiliko gehala? Gezurretan pixkat bai. Pixkat bakarrik, Gero egia esango dugu. Bueno, ja jendea ikusten du ze osagai dauden eta bere izena esango dut, ja, bestela ibiliko inkognitakin. Ez dut esango? Bueno, orduan aguantatuko dut. Bueno, baratxuria ja dantzan, kokotxak barrura. Sua jetxiko diogu. Bukaera kontatzia bezala. Bai. Egon lazai. Utziko diogu pixkat inkognita. Bai. Bitartean, piperrekin bi elaborazio egingo ditugu. Bai. Bat izango da piper mermelada bat, eta bestea piper pure bat. Piper mermelada egiteko termomixa erabiliko dugu, azukre pixkatekin. Jarriko dugu hemen uretan, uretan, bai, hori da. Egin nahi dugu piperrezko paper bat. Orduan, hartuko dugu piperrak, hartu dugu azukria. Eta horiek makina barrura, ezta? Eskerrik asko. Hori da. Makina barrura. Horrela. Eta horrela. Azukria piperrak eta ze gehiago? Eta listo. Eta listo, bila batea. Bila batea. Baroma temperatura jarriko dugu, deitzen diguna. Vaporen antzeko temperatura bat dela. Bai. Eta hor utziko dugu ordu erdi bat. Ordu erdi bat horrela. Ondo gizendu arte azukrea karamelizatu egin behar da, eta hor egingo dugu mermelada. Hortxe utzi? Hortxe utziko dugu. Bitartean beste zerbait. Orain, piper hauekin egingo dugu turmisakin pasa, eta metil pixkat bota. Bai. Orduan lortuko duguna izango da olako pure bat. Hori da. Ja nahiko soinu dakagu termomisakin ez diogu emango orain turmisari. Bai, baina esan ditut osagaietan nola izena duten, eta esplikatu zer dian gauza hauek, hautza hauek. Santana da maizenaren antzekoa, maizena beroan erabiltzen dugu, eta santana aldugu hotzean erabili. Hotzean, lohitzeko erabat, baina hotzean. Hotzean, eta metil baita antzekoa da, baina egiten duna da gizendu, baina beroa ematen zaionean. Orduan, orain, nahastu diogu hau, eta hau dago biguina. Baina beroa ematen diogunean, gogortu egingo da. Bestera desberdinat da. Orduan. Hori ikusita igual hobeto ulertuko da. Hori da. Gero ikusiko dugu nola egiten dugu. Baratxuriak ja ditugu konfitatutak, eta alioli bat egingo dugu. Konfitatu egin ditugu, aliolia pixka suabe-soago izateko. Hartuko dugu baratxuri pare bat, maionesa, eta nola sifoia erabili behar dugu, esne gaina botako diogu ondo montatzeko. Guzti hau turmisa pasako diogu.
eta sifoian sartuko dugu. Bale, nire kontu hau. Vale. Txela. Sifoian sartuko dugu, gas nitrogeno karga batekin, Hori da. gero, piperrak. Zer egingo dugu? Santana pixkat bota, Berta? bertan, eta turmisa pasako garbitu, dugu uratxo bat, bitartean kokotxak bukatzen jungo gea, Hau, garbituta prest, listo. lehortutare bai. Orduan, emango dugu hemen pixka turmisakin, Txunxete, zartuko dugu. kokotxak ditugu prest, piper purea baitarai, Bale. Hau txikitu, ezta? bai, hori txikitu. Hori da. Listo, horrekin listo, Bai? kurtso honekin, bai, Bale, ba. nahiko dugu. Honekin egingo duguna, silpat batean estiratu pixkat, Bai. eta hau bai dakala lan handia, hau deshidratatu egin behar da, 24 orduz edo gehiago, gogortu arte. Hori da. Orduan, bota diogun espesante hori santana, Bai. egingo du gogortzea eta geldituko da berde kolorea. Azkenean lortuko dugu Tekstura hau. tekstura hau, krujientea, berde Hori da. kolorezkoa eta piper berdearena. Orduan ja dakagu piper berdeko paper bat. Orduan zegin behar ditugu, Bai. marrubiak. Bai. Marrubi batzu bonboiak egiteko molde hauekin, beteko ditugu, alde bat, bi aldeak, Hori da. Bueno, gure ikusi izan behar bada etxean egiteko gauza zaila diela, baina bueno, Bai. ikasteko aldea eta nola egiten dian gauza bek, Ikusteko- hori da, teknika ikasteko aldea ondo. ni gustatzen zait, jende ikusteko azkenian Gauzak- pintxo eta janariaren atzean ze nolako lana dagoen. Hori da. Horrela, bi aldetan, eta egingo duguna da kokotxa, papertxo bat, kokotxa puska bat hartuko dugu, Bai. txiki hau. Zu beste loituta zaude lehiaketan da horrela, jendien aurrean horako lanak egitea, ezta? Bai, Tentsio hortan, hortan, bai. azkenean, bueno, beti dituzu nervioak, baina, bueno, azkenean esperientzia baita ematezu pixka lasaitasuna Hori da, horrelako baita ere. momentuetan. Orduan, horrela edukiko genuen, ze egingo genuke. Hau, metildaka, Bai. esan dizun gelifikante hori, Hori da. egiten duna beroarekin gogortu. Orduan, labean temperatura ez oso altu batean, zati bestela plastikoa funditu egingo zen, Bai. 90 gradu inguru, sartuko dugu Bai, eta zenba minutu? 10 minutu. 10 minutu, Bai. bueno, ondo. Marrubiak ditugu labean, bitartean prestatuko du tartaleta izango dela pintxoaren basea. Hori da, Filo pasta, hori da, bai? mantekillakin, hiru horri erabiliko ditugu, bat, beste bat, Bai. mantekillakin. Base bezala, 3 pastakin Bai, egin da. pasta filo infina da, Bai, indarra hartzeko. indarra eta- hartzeko hori da, eta bai. krujiente gelditzeko, baina hori indarra behar du. Hori da, ondo. Zati azkenean gainean darama hori, aliolia Bai. eta behar du. Eta gero aurreneko kaparezituan bustiko da, eta orduan, Claro. hori da. Ondo. Horren egingo du pixkat, Da bien sartu? bai, forma eman, Bai. kenduko diogu Izkina sobratzen diren izkinak, pixka forma ematen. Labean sartuko dugu eta pasta filo momentutxo batean Bai, segituan, egiten da. bai. Aterako ditugu orain marrubiak Marrubiak bai. eta pasta sartuko dugu. Hortxe, pasta barrura. Ja, marrubiak ditugu prest Bai? eta goazen enplatatzea. Hori da. Hemen, dakagu egin dago piper berdea Bai. eta Txola, hau. tartalet hartuko dugu. Gustiko? Bai. Ja, gongo dela prest. Bai. Kolore polita hartu du. Kolore polita, Ai, oso ondo. Eta ja ditugu osai guztiak. Oso kajatxo politan aurkeztuko dugu. Ze polita, Tartaleta jarriko dugu. Bai. Marrubiak ikusiko ditugu. Bai,
Eta orduan, ze egin behar ditugu? Marrubi batzuk esne gainarekin. Esne gaina egin dugun alioli hori izango da. Hori da, baratxuriak, Baratxuri maionesa eta esne konfitatua. gainakin egin da. Hori da. Gero, pikillo mermelada Thermomixan egin duguna, izango da, imitatuko duna marrubizko sirope baten antzera. Gero, bisitasun pixkat emateko azukreko kolore pixkat. Koloretako azukrea. Bai, baita gozotasun hori emango dio oso puntxu ona. Bai. Eta gero, egin ditugu marrubiak ikusten, hor moldean nola sartu ditugun eta nola metilekin kuajatu egin diren, eta molde hauek nola dakate marrubien zuloak eta dena, Hori da, bai. badirudi Marrubi badela. benetazko marrubi batzuk direla. Ze teknika, Eta gero, ja azken puntxua emateko, innovadorea. marrubiaren ostoa jarriko dugu. Hemen ez zu ezer astu, Ezer. Gero, hemen jarriko dugu, eta Oparitxoa. oparitxoa postre baten antzera aurkeztuko dugu. Eta zuri ematen dizuten horrela zein esango dizu ez dela postre bat. Hori da. Ez dakiz esan. Zorar, ja, bai ikusteko, opari bezala, eta orain dastatu baino lehen azken ukituak ezan, hainbat gauza teknika berri hauek, ea nola esplikatzen ditudan. Aliolia, baratxuri konfitatua, maionesa eta esne gainarekin emulsioa egin eta apar bihurtu. Pikillo piper gorriak eta azukrea Thermomixan sartu. Kokotxak pilpileran egin. Piper berdea uretan egozi. Birrindu eta xantanarekin nahasi. Zabaldu, lehortu eta zati txikitan egin. Marrubizko molde batean forma egin. Pikillo saltza eta kokotxekin. Labean sartu. Filo pasta tartaletan ipini eta labean sartu. Osagai guztiak bat egin eta apaindu. Ziar originala, goxo-goxoa, baina itxura eta zaporea, ez dakit, gezurretasko ematen du. Bai, marrubiak esne gainakin dirudiz, baina ahoan bakaioa, piperra, aliolia, Hori da, azkenian hori da trampantojo bat. hori da. Gezurretako itxura bat eta beste zapore bat, ezta? Hori da. Baina presentazioa originala eta benetan flipantea, ez dakit, flipantea, hoxe bai. Eta hori, hau emaztea jatetxeko jende guztiarekin lortu pintxo bat egitea, baita bakaioa, gure bakaioaren hornitzailea. Bai. RJ, bueno, baditula bakaiu zati desberdinetan. modesmigatuak, baina bai. gu honetan kokotxa erabili dugu, zati zapore ondia daka, gelatina daka, eta oso pozik gaude gaina. Gorantzia bialdu. Gorantziak, Antonio eta bere jende guztiari. Zure hornitzaileak eta hola esan segi lanian holako produktu onak egiten. Bai, Zuek egin eta guk irungo erabili. bakaioaren ospea, bost enpresa daude Irunen bakaioan dedikatzen direla, eta familia asko jatu dute Irungo bakaioen lanakin. Eta hau da, bost horietako bat. Hori da, bost horietako bat. Osea, gorentziak bostentzat, eta bueno. Gorentziak danoi, eta bereziki kasu honetan, beraiei. Lehen da biziko blatera bukatu dugu, eta bagatoz, bigarrenakin, zue gure zaion, eta gaur beste teknika bat ikasiko dugu.